Bueno, ikusi egin beharko da, ja horre planteatu diren prebizioak benetan gero ematen diren ala ez da. Ze horrek, datu horrek eman duen irudia izan da, ba, jende horren arte etorri izan dela, baina hemendik aurrera joan egingo dela, ezta? Edo nolabait migrazio fluxuak gelditu egin direla bertan bera. Eta hori ez da horrela, ikusi beharko ditugu zelako gailuak, edo zelako saldoak. Uste dut, oraindik hemen migrazioetarako kopuru handia kabitzen dela, azken finean premia handia ditugulako, eta ez dut uste hori egiten ziren horre ikuspenen beteko direnik. Ikusi dut oraindik temporada luze batean, ba, Euskal Herrian behintzat migrazioa gora egingo duela. Eta hori da, behintzat nire ustea da hipotezia, gero nalko hauza, ba, badakizu, ez da, aurre ikuspenak, esate zuen nire adizki batek, ba, errezak dira eta errez egin daitezke, baina batez be iraganekoak, ez da. Eta hor da, danok asmatzen dugu gertatu izan denaren inguruan. Baina askotan importanteagoa da, ba, bueno, planteatze hipotezia batzuk, eta nik uste dut hipotezia dela jente gehiago etorriko denarena. Eta hori neurri batean ezinbestez gertatuko dela. Portzentai oraindik ba, nazionalizatu ez diren artean 1.8% ibili daiteke, 180.000 pertsona zitzen daiteke, baina aldo batetik ikusita populazio aktiboak dituen utzuneak eta bestetik gaur egun guk zaintzarlo guztian daukagun premian ikuste dute oraindik etortzen jarraituko duela. Eta ez bakarrik etortzen gainera, etortzen direnak gero eta gehiago selezionatuko ditugula.